Egia esaten baldin badizut, gaur bertan, bazkarian horretaz hitz egin dugu. Horretaz hitz egin dugu eta komentatu dugu, ea nola den posible, legebiltzar honetan, oraindik, teorian herritarren ordezkariak diren hainbeste legebiltzarkide erdaldun hutsak izatea. Baina hori da errealitatea. Errealitatea da, gaur egun EAJaren taldean oraindik erdaldun batzuk badaudela, eta PP eta PSN erdaldunak direla gehienak. Hori kontuan hartuta, ni gustut horrek baldintzatzen duela jarduera osoa. EH Bildun ere badaude erdalduna direnak, ezta? Okerrespana da. Ez dago, badira batzuk euskaldun osoak ez direnak, baina euskaldun osoak ez direnak guztia daude euskalduntze prozesuan.